Egun on denoi! Hemen gaude bueltan berriz ere San Donato eskolatik 4:00 irratian, zuzenean, ikasturte honetako bigarren irratsaio honi hasiera emateko. Bigarren irratsaio honetarako aukeratu dugun gaia inauteriak da. Eta minutu gutxi barru, eskolako maila guztietako ikasleak aste hauetan prestatzen aritu diren lanak aurkeztuko dizkigute zuzenean. Gainerako irratsaioetan egin ohi dugun moduan, irratsaio honetan ere elkarrizketak, abestiak, olerkiak izango ditugu. Eta adi, egotea eskatzen dizuegu. Irratsaioaren erdialdera HH lauko ikasleek inauterien inguruko asmakizunen lehiaketa bat prestatu digute eta. Ziur gaude asko ikasi eta gozatuko dugula irratsaio honekin. Beraz, adi eta has dadila 4:00 irratsaioa. Irratsaio apartoni hasiera emateko, zer hobeto eskolako txikienekin hastea baino. HH2 eta HH3ko ikasleak martxa pixka bat jartzera datoz, eta inauterien inguruko abestitxo bat prestatu digute. Lagunduko aldiegu, aupa talde, aurrera! Aizue, azer nolako martxa jarri diguten HH2 eta HH3ko ikasleek irratsaioari hasiera emateko, ezta? Horrela gustu emateu irratsaio astea talde. Giro aparta jarri dezue. Zorionak ekipo! Uste gabe luzatu zan igande guardiraino Egarriak geundela eta zerbeza eta kalimotxoz jarri ginen leporaino Humore ederra gendun aurpegia laiagoa asteleen goizean baino Geroztik
hiru egun, pasa diren arren ezin zuzendu gabiltzoraino. Geroztikan hiru egun, pasa diren arren ezin zuzendu gabiltzoraino. Dantzalekuan geundela neska gazte kuadrilla bat etzegon oso aparte. HH2 eta HH3ko ikasleak agurtu, eta orain LH3ko ikasleen txanda izango da. Inauterien gaiarekin gabiltzanez, beraiek etxarriko zanpantzar taldekidei egiteko elkarrizketa interesgarri bat prestatu digute. Bera, zuen txanda, aurrera talde! Inguratu nintzen baina, aguro esan zizkidan kaixo eta gero arte. Inguratu nintzen baina, aguro esan zizkidan kaixo eta gero arte. Bai, berda? Zanpantzar taldeko kidea zarenez, hainbat galdera egingo dizkizugu. Zer da Oso ongi. zanpantzarra izatea? Bueno, zanpantzarra izatea da, gustetzia euskal kulture, gustetzia ohitura ezarrak, eta negu bai ongi etorri ematea, eta inauteriten atiatzea, soinu bedetzea, uda berria ideitzea, holako gauzek da, zanpantzarra izatea. Noiz sortu zen zanpantzar taldea? Duela 19 urte, 2007 sortu zen, zu dena guainiken jaio bezen dien, aspaldi. Zenbat zanpantzar zarete osotara taldean? Bueno, bastante gabe, normalen ibiltzen ganakola, 8 bet, 10 bat gero jende gehiago bado, eta urte guztioiten jende gehiago bildu atola, baina goixe bertan, 8, 10 bat jonen holakon bat. Zer da zanpantzarra izatearen gauzarik onena? Onena, nik uste dela, atiatzen ganien, jaten ganien Mari Domingito lentzeron gana, eta basuen elkartzen ganien beraiekin, da jo atiatzen gata, mundu guzia txarloka, eta gustetzak dio mundu guzia asko. Nik uste, momentu politxoi, jendea asko gustezenak jo, hori ikustea jendea hori emozionatik ikusten dugunien. Eta okerrena? Okerrena, nik uste okerrena dela, lotzen ganien, estu lotzen gala, tripe inguruen, eta ostra, horrek ematen da batzuten mineta guzi, eta batzuten igual sokakin atximiska pixkatetzen gara gilen da, nik uste txarrena hori dela, makurrena. Bestela ez dazka gauze txarrak, hola lotzen ganien min pixkat hartzen dut, eta hori zen txarrena. Zenbat urte dara matzazu zanpantzar taldean? Ni hasiera, hor gaudenak hasieratik gaude gehienak, hasike hori, 19, datorren urtean 20 urte ingotu zanpantzarretan, hasike hori, hasieratik, bai. Asko nekatzen du zanpantzar izatea? Bai, ematen da, azkenien, luzei biltzen motzaiten baldin badezu ez, baina luzei biltzen bai, nekagarri izeten da, azkenien, mugimenduen da, gerri golpi eman berko ez dut, eta horrek azkenien hankak nekatzen txu, bai. Zenbat pisatzen dute zintzarrek? Zintzarriek, ez di oso pixuek, makurro dana da hori, lotzen zanien, da hori, bakoitzek 2 kilo pixetuko txu. Eskerrik asko zure denboragatik, agur! Eskerrik asko zuei, agur! Argin jai neukala eta beste bat topatu nuen rubia eta aldua. Dantza bat eskaini zidan ariuko nola egin aprobetxa momentua. Heldu orduko laztanak igurtzi eta musuak non egin dut pekatua.
Muxutikan ezin pasa, ondo ikasia zeukan 6. mandamentua. Muxutikan ezin pasa, ondo ikasia zeukan 6. mandamentua. Interesgarria talde. Oso polita eta aberasgarri izan da Etxarriko Zanpantzar taldeko kideak gurekin izatea. Beraz, mila esker irratsaioan parte hartzeagatik. Eta eskerrik asko zuei, LH3ko ikasleak, elkarrizketa hau egiteagatik. Aupa zuek! Bidasoatik harago Euskal Herri bat badago. Lau haizetara bigarren irratsaio honekin aurrera goaz. Eta orain, LH bateko ikasleen txanda izango da. Hauek inauterien inguruko 3 olerki prestatu dituzte. Beraz, adi eta goazen entzutera. Aurrera talde! Kolore gorria urdina hori ere bai. Inauterietan kolore inauterietan koloreak dantzan non nahi. Herrian festa da. Denok elkartzean inauteri egunean. Plazan kantatzean, herriaren poza denok gozatzea. Agur, agur denoi. Inauteriak daude hemen. Agur, agur denei, inauteriak daude hemen. Kanta eta dantza. Ongi pasa dezagun denek agur! Agur! Agur!
Txalo bero bat lehenengo mailako ikaslentzat. Haze artistak eginda zaudetenak. Lan hona ekipo. Guazen aurrera irratsaioarekin. Jarraian, lehen hezkuntzako 5. mailako ikasleek inauterietako pertsonaien inguruan hitz egingo digute. Entzungo alditugu ea zer kontatzen diguten? Aupa talde, aurrera, zuen txanda! Orain inauterietako pertsonai ezberdinei buruzko informazioa emango dizuegu. Txatarrak etxarri aranatzeko inauterietako pertsonaiak dira. Kafe zaku batekin janzten dira eta maki luze eta fina eramaten dute. Horrekin jotzea eta flexioak egitera behartzen dute jendea. Gainera gaur egun arrautza botatzen dituzte. Melotxin, Nafarroko herriko txiki batekoa da. Lantz izenekoa, inauteriako pertsonai nagusia da. 3 metro inguru dituen lastozko panpin eraldoia da. Tradizioaren arabera lapurretan aritzen zen. Berarekin batera zaldiko bere laguntzaile gaiztoa ibiltzen zen. Biak herriko beldurra ziren, herritarrei janaria eta ondasunak lapurtzen zizkietelako. Ziripot, lantzeko inauterietako pertsonai nagusietako bat da. Behin baino gehiagotan erortzen da lurrera zaldiko bultzatuta. Eta txatxoak hori eragozten saiatzen dira, bera lagunduz. Aurrei historia kontatzen zizkion. Mamotxorroa, Altsasuko landa inauterietako pertsonaia da. Bere itxura baixatiagatik, alkandora txuri bat eta mantal bat janzten ditu benetako odolez zikinduta. Inauterietako asteartetan kaleak zarkatzen ditu sarda bat eramanez bertan daudenak beldurtzeko. Zanpantzarrak. Ituren eta Zubietako Nafar herrietako pertsonaia tradizional bat da. Bere faleak astindu inauteriaren etorrera iragartzen duena. Bere helburua natura esnatzea eta espiritu txarrak uxatzea da. Beraien dantzekin faleak astindu oso soinu berezia sortzen dute. Zaldiko lantzeko inauterietako pertsonaia da, eta jaietan ziripot pertsonaia behin eta berriz lurrera bultzatzen du. Gerrian egurezko armazioa darama, oihalez estalita zaldi baten itxura egiteko. Aurrekaldean zaldiaren burua ageri da eta atzekaldean buztana. Txatxoak lantzekoak dira, ropa koloretsua janzten dute, askotan oihal zaharra edo zaku zatiekin egindakoa. Historiak dionez, antzina Melotxin izeneko bidelapur bat herrietan lapurtzen zuen. Txatxoak herriak defenditzen zuen Melotxin izutzeko. Mamosarroak Unanuko inauterietako pertsonai nagusiak dira. Bere izenak mamuzarrak esan nahi duela uste da. Irudi beldurgarria eta misteriotsua dute. Aurpegian burdinezko edo txapazko maskara bereziak erabiltzen dituzte eta eskuetan daramaten maki luzearekin jendea beldurtzen dute.
Aupa talde, zeinen ongi azaldua eta ze interesgarria inauterietako pertsonaien inguruan partekatu diguzuen informazio guztia. Hemen, ezagutzen ez genituen gauza berriak ikasi ditugu, eta oso aberasgarria iruditu zaigu. Zorionak 5. mailakoak egindako lanagatik. Aurrera goaz lau haizetara irratiarekin. LH5ko ikasleak agurtu eta HH4ko ikaslei emango diegu ongietorria. Irratsaiotik asko gustatzen zaizuen atal bati sarrera emateko. Irrati entzule guztiok, eskolan, etxean, prestaltzaudete? Belarriak prestal dituzu, Baietz espero dut, HH4ko ikasleek prestatutako lehiaketa astera doa eta. Gogoratu, lehiaketan parte hartzeko telefono zenbakia honakoa dela. 948-660-03. Ondo apuntatu zenbakia. 948-660-03. Animatu parte hartzera. Jarraian, HH4ko ikasleek inauterien inguruko asmakizunak kontatuko dizkigute. Eta zuen lana, asmakizunak asmatzea izango da. Prestaltzaudete, has gaitezen ba! Iluntzean, zaku baten barruan, eskuartean, makia, errikaitean, sortzeko iskanbila! Ez dautea, elitzea, ez badin nahi, ni zu harrapatzea! Hortxe duzu fandangua geure gustukua. Gaur goizian jekin. Kaixo egunon, ze mailatatik deitzen duzu, Ziripot! Nahi txatarra! Txatarra dira? Ziripot! Ziripot? Ez da zuzena? Bai, ze mailatatik deitzen zue? Egunon, ze mailatatik deitzen zue? Ziripot! Laugarren mailatik. Laugarren maila, ziripot da? Bai, Naizeta, kurra, fandangua, hortxe duzu fandangua geure gustukua, hortxe duzu fandangua geure gustukua. Kaixo egunon, ze mailatatik deitzen zue? Kaixo! Zaren! Bale, erantzuna badakizue, esan? Txatarra! Txatarra dira? Ez! Egunon, ze mailakok zeate? Ze mailakok zeate? Ez entzuten? Kaixo egunon, ze mailatatik deitzen duzu, Egunon, eguzki naiz, eta
Kamarroak. Kamarra? Kamarra. Bai, asmatu dezue, zorionak. Eskerrik asko, ata hondik ditugu. Eguzki zen, ni Loreto niz. Esan eguzki egunon. Eskerrik asko. Agur, agur, eskerrik asko deitzeagatik. Beno bezala, Eta orain banoa berriro era, bila ez badatozki lolo egitera. Bilar ikusiko da zer dagoen berri, jakintzuenak ere ezin du igerri. Hurra! Batean hiru animali, zaldi, begi eta ardi. Salea erabiltzeko ez naiz lagi. Inauterietan ni naiz beldurgarri. Kaixo egunon, ze maiati deitzen dezue? Kaixo egunon, ze maiakok zeate? Kaixo? Kaixo. Badakizu erantzuna? Bai. Altsasuko momoxorroak. Altsasuko momotxorra dira? Bai, zorionak. Ibiltzeko makila behar duna. Lantzeko herrian da ezaguna, berekin hasiko da ospakizuna. Deitu du norbait. Kaixo egunon, ze maiakok zeate? Bigarren. Badakizu erantzuna esan? Ziripot. Ziripot da? Bai, zorionak! Agur, agur, eskerrik asko. Agur, madan. Aio.
Ze divertigarri izan den lehiaketa. Eskerrik asko, deitu eta lehiaketan parte hartu duzuen guztioi. Eta eskerrik asko HH Lauko ikaslei inauterien inguruko asmakizunak prestatu eta gurekin partekatzeagatik. Bagoaz aurrera irratsaioarekin! Zer moduz doa irratsaioa entzule maiteok? Gustora altzaudete? Irratsaioaren erdialdera iritsi garaia da, baina lasai, hau ez da bukatu oraindik eta. Hurrengo gonbidatuak LH Lauko ikasleak izango dira. Beraiek, bigarren hiruhilekoan urteak bete dituzten pertsonen izenak aipatu, eta hiruhilabetean zehar ospatutako jaiak eta bereziki aurtengo inauterietako agenda zehazteko prest daude jada. Beraz, animo ekipo, zuen txanda! Kaixo lagunak! Gure eskolan, urtarrilean eta otsailean izan diren urtebetezeak zorionduko ditugu. Urtarrilean ikasle hauek bete zituzten urteak. Ugaitz, Oier, Mara, Oskia, Enar, Aizea, Julen, Janitz, Emili eta Iman. Zorionak. Eta otsailean hauek beteko dituzte. Izan, Irai, Eritz, Eki, Sulaiman, Anari, Niko, Elene, Alensenar, Alex eta Yasmin, zorionak. Gainero otsailean zehar etxarren eta ingurutik egongo diren ospakizunak esango ditugu. Etxarren, urtarrilaren 29an gizakunde, otsailaren 5ean andrekunde, eta otsailaren 12an garikundeak ospatuko dira. Otsailaren 13an Eskimau erretzen da herriko plazan. Altsasun otsailaren 15ean inauteri txikia ospatuko da, eta 17an momotxorroak, herri inauteriak. Bakaikun otsailaren 14ean kamarroak izango dira. Olastin otsailaren 14ean zamarroak eta neskak. Urdeinen otsailaren 14ean mantagunak eta 15ean momoxarro txikiak eta 17an momoxarroak. Unanun otsailaren 15ean mamuxarro gazteak eta 17an mamuxarroak. Eta azkenin arbizun, otsailaren 17an txatamarroak aitzun handia eta amin txikia. Hau izan da guztia, zorionak hilabete hauetan bete dituzuetenoi, eta disfrutatu inauterietan. 6-7. Eren sugeren itzala, Santa Grazitikan, Zarra Kastelura, eta rigoraren auzolan eredua, eskutik eskura, hori ere bagara. Sorgin baten azken kanta itoizko kaletan. Zer gara euskara beraz bagara, Maixux eta Erramunen herrian. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, iraia berri baten bila. Arranduaren eraldia lumadi berriaz. Zintzizarra da hogaztetan, gailur berrietan. Irratsaioaren amaierara iristen ari gara pixkanaka. Baina orain, LH 6. mailako ikasleen txanda izango da. Beraiek, bi elkarrizketa prestatu dizkigute. Bi gonbidatu oso berezikin. Inauterien inguruan hitz egin eta iritziak elkar partekatzeko. Orain lehenengo elkarrizketa entzungo dugu, eta aurreraxo bigarrena. Beraz, aupa talde, zuen txanda, disfrutatu! Horda gure gogoa, ezerraldeko aeka saretuz lurra. Hartzai gazte bat kontu zarretan, Barinako bidane baskaran. Maitasun
eskutiz baten bide luzea, Siberutik mendebaldera. Kaixo Izaskun, eskerrik asko etortzagatik. Galdera batzuk egin nahi dizkizugu. Zunak unanukoa zara, ez da? Bai, unanukoa naiz. Nola zen garai bateko unanuko inauteria? Orduan ere momoxorroak zeuden? Bai, momoxorroak beti ondu dira. Eta bat atzen zian momoxorroak eta mutxubek. Eta jende guztia zegon estalita. Eta kanpoen ez zegon inor. Eta gero, handi denboratxo batia, guk etxen gino zidiketu. Eta bera konturatzen zian nun ginoen, orduen opatzen zugun, eta ateatzen ginen kanpoat, egin berginoen korrika, eta rapatzen bazugun, horrei ez eiken, bialen eiken zan, gurutze eiken zan, eta musu eman belourien. Eta berriro korrika. Eta gero, patentzian etxez, eta ematen zoebien, arruntzek eta txistorra eta hori, eta gero iken zuen afaldu denak, bai. Momoxorretaz gain, zuek ere mozorratzen alzineten, horrela bazen, nola mozorratzen zineten? Guk ez gaz sekula mozorratu, guk beti momoxorrok izatu txobiak mozorratu inoiz. Giro ona sortzen alzen herrian? Izan egun berezia, azkenien gero elkartzen zan jendia eta egoten zan hauzate. Eta ematen zuen ardua, gazta eta eta giro oso politia. Noizbait gelditu alda inauteria ospatu gabe, zergatik? Ez da gelditu inoiz, inauteri gabe. Hori bai, ez dakibez urtetan hasi zan. Unenuko jendiek beti zaguteo. Zein diferentzia ikusten duzu lehenengo inauterietatik oraingo inauterietara? Lehen bakarri joten ginen herriko jendia. Etori elkartzen da jende pila bat, netako gehiegi. Eta gero, lehen ateatzen zian bakarri mutiko momoxarroz. Etori naskatu edebei. Nortzuk izaten dira gaur egun momoxorro mozorratzen direnak? Badia mutikoek eta naskatuek. Unenun ez dago mutiko asko, gazte asko, ordu ben gure zuen umie bafaten diegun hortan unenoa, mozorratzia. Zein egunetan ateratzen dira momoxorroak? Hilendien eta astiertien. Zein ordutan ateratzen dira eta zenbat denbora egoten dira kalean? Bat atzen dira 5 gutxiz gora bera eta 7:30, 8 hola. Jende asko hurbiltzen alda unanura momoxorroak ikustera? Horrei asko. Gazetariek eta jende asko. Badago momoxorroei zirikatu edo deitzeko esaerarik? Lehen esan duzieten bezala, etxen ginen estali. Eta gero, zidiketzeko esaten ginen, momoxarro, xirrixarro, zazpina uzker, botariako, zata begigorri urtien behin etorri. Torduen bazakibien gunon ginoen. Non gordetzen dira momoxorroek eramaten dituzten maskarak? Udaletxen dago, leku beberezia zengatik azkenien katolako txiken dugu guk. Eta horiek badokie garrantzitsua ondila. Torduen daude, neko ongi kastuin da. Garrantzitsua alda inauteria unanurentzat? Dagoz beti zagute duguna bizi guzien, bordu benda, berezia da. Eskerrik asko Izaskun gurekin parte hartzeagatik, ondo pase inauteriak. Eskerrik asko zuri, Lau buru bat gato batean baino, euskara gara. Ilargirik gabe, marea gora, nola bestela. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik mendebaldera. Junkeraren fanda
Zeinen elkarrizketa polita talde. Zoragarria izan da elkarrizketa hau entzuteko aukera izatea, eta ezagutzen ez genitu hainbeste datu ezagutzea. Lan oso ona egin duzue. Bestetik, mila esker izaskun elkarrizketan parte hartzeagatik. Eta inauterien inguruko informazio hau gurekin zuzeneko irratsaian partekatzeko denbora hartzeagatik. Eskerrik asko eta plazer bat izan da. Jarraian, HH5-eko ikasleek txatarren inguruko bertsoa prestatu dituzte, eta ziur nago oso politak izango direla. Beraz, adi, eta guazen bertsoa entzutera! Borrokan ibiltzen, gaur egun kintuek makiluziakin, nabiltza aurrak izutzen, iritsi dira jotiek, txatarrak eta bendubek, jantzien da zaldun iote, tarte artean aste arte iote. Aupa talde, artista batzuk eginda zaudete, ze bertso politak abestu diguzuen. Zorionak! Orain, berriz ere lehen aipatu bezala, LH 6. mailako ikasleek prestatu diguten bigarren elkarrizketa entzuteko ordua iritsi da. Ziur, lehengo elkarrizketa bezain interesgarria eta polita izango dela, beraz, zatozte ona eta nahi duzuenean talde, zuen txanda! Kaixo, Matxin. Eskerrik asko etortzeagatik. Zu etxarriko kinta zara, ezta? Bai,
Bueno, 18 urte beteta, txarriko gazteak kintoa gara. Zer sentitzen duzu kintoa izan da? Bueno, nik uste dut poza sentitzen dudala, ez? Txikitatik beti kintoa izatea gustatu zait, eta bueno, ikusten dituen kintoak eta esaten nuen, ea noiz naiz kintoa eta eguna iritsi da. Zenbat kinto zarete aurten? Gure belaunaldia, jende asko gaude, zehazki ez nago oso ziur, baina berrogeita luze, 27 uste dut. Txatarraz mozorratuta ateratzen alzara? Bai, daramatzagu ja da bi astetxo, ostegunetan txatarraz ateratzen eta oso gustora. Azalduko diguzu zer diren andrekunde, gizakunde, garikunde eta zaldunilote egunek? Bueno, izan da, txarri aranatzeko tradizio bat, egia da, urteekin aldatzen joan dela, eta gaur egun, nire ustez, garikunde eta andrekunde dira, ostegunetan, garikunde da, andrekunde da emakumeak ateratzen direnan txatarrez, soilik, eta garikunde da bietan, bai mutila eta bai neskak, eta zaldunilote, igandetan ateratzen dira aurrak txatarrez jantzita. Noiztik hasten zarete txatarrak prestatzen? Bueno, egia da, txatarra prestatzea ez dela lan erraza, eta planifikatzea eta horrela asko kostatzen du. Beraz, aste pare bat hartzen dituguena prestatzeko, eta bai da bastante sobre la marcha, baina dena ondo. Zer egiten duzu ostegunetan kalekoa bukatzen denean? Txatarraz jantzita eta atera eta gero, egiten duguna da, afaria prestatu etxarriko gaztetxean dena batera, lortzen dugun janariarekin eta erositako janariarekin. Zer egiten duzu kintoekin inauteri bezpera eta inauteri egunean? Laburbiltzeko ondo pasatu nik uste dut, dena prestatu, dena ondo dala ziurtatu, eta horren harira disfrutatzen saiatu. Zein txaranga aukeratu duzu inauteri egunerako? Aukeratu dugu estanda txaranga. Dira, sakanako gazte batzuen txaranga, eta bai geneukena opzio bare bat, baina erabaki dugu estanda txarangarekin parte hori, tolosa bezperan. Inauterietatik kanpo ere kintoek gauzak egiten dituzue. Zer egiten duzue San Kiriko eta San Adrian egunetan? Herriko tradizioa pixka jarraituz egiten duguna da dantzatu, da tradizio bat urten poderioz joan egiten dena, eta egiten duguna da dantzatu, deno batera, eta urten berdina egingo dugu San Kiriko, San Adrianen. San Adrian eta San Kirikon dantzatuko duzu? Bai, ez dakit segunetan, baina bai, azkenean aukeratu beharko duzu bat, baina oraindik ez dugu ezer finkatuta, baina bai, segurenik bai. Olentzero eta Mari Domingiri herriraino laguntzen ibiltzen zarete ere. Nola izan zen esperientzia hori? Nahiko arraroa, zen gure lehenengo, ez dakit, ospakizuna edo kinto bezala, eta bai, udaletxeak lagundu zigun asko dena antolatzen, eta adibidez, kinto batzuk jaten ziren Olentzero eta Mari Domingin antortxekin, beste batzuk trafikoa kontrolatu, eta niri tokatu zitzaidan trafikoan txalekoa jarri eta kotxei gelditu eta. Eskerrik asko Matxin gure galderei erantzuteagatik, oso interesgarria izan da. Eskerrik asko zuei. Ongi pasa inauteria. Agur! Edan daigun gozo. Soñu eta pandero, soñak doa salin, ze alboka dabil. Zoriona bigarrengoz berriro ere talde.
zeinen elkarrizketa polita egin duzuen berriro. Poza ematen du gonbidatua gure irratsaioan parte hartzen dutela ikustea, eta horrelako elkarrizketak eginez areta gehiago. Beraz, zoriona 6. mailako ikaslei, aste hauetan zehar egin duzuen lanagatik. Eta eskerrik asko berriz ere Matxin elkarrizketan eta gure irratsaioan zuzenean parte hartzeagatik. Nahi duzuenan itzul zaitezkete, oso gustora egon bai gara zuekin. Eskerrik asko eta plazer bat izan da. Bueno, eta ikasturte honetako 2. irratsaioarekin amaitzeko, LH 2. mailako ikasleek inauterien inguruko elkarrizketa bat prestatu dute pertsonai ezberdinekin. Ea zerkotan zen diguten. Aupa 2. maila, aurrera! Gaur etxarriaren atzen oso egun berezia da, inauteriak ospatzen ditugulako, eta herria kolorez eta alaitasunez betetzen dagoelako. Hori egia da, ganean jende asko dago denak mozongatuta eta ni inoiz baino baneganiago sentitzen naiz, nire txapan honekin, punto. Nire bai unai, behira nolan aterren jantzita, oile erraldoi bat ematen dut. Eta kalean jendeak kikiriki esaten dibarrez. Ni ere pixka bat urduri nago, superheroi moduan jantzi naiz, baina nire kapa handiegia da eta haizearekin asko eta denbora guztian mugitzen da. Ez kezkatu, Iker. Etxarriko inauterietan denok egite ditugu gauza barregarriak eta hori da politena. Horretarako daude inauteriak. Gainera gaun kange ibenko gana jendea aguntze musika entzuten eta barre asko egiten beti egin izan den bezala. Ara, mona dator hor, berak beti kontatzen dizkigu etxarriko inauteriei buruzko aspaldiko historio politak. Kaixo txikiak, ze pozgarria den zuek horrela ikustea, mozorratu eta pozik etxarriko iturak bizirik mantenduz. Amona, zergaiti dira hain bereziak etxarriko inauteriak? Bereziak dira, herri osoan elkartzen delako, handi guztietako jendea, kalera ateratzen deneko eta egun hauetan denok berdinak garelako, mozorroaren azpian irribarre bat dugulako. Orduan, naiz eta nire kapa erraldoi hau, erori ez da, ezer gertatzen ez da. Noski ez Iker, inauteriak mozorratzeko eta familia eta lagunekin ongi pasatzeko dira eta. Nire gehien gustatzen zaidan momentua bangazanga inten da musikanekin denok dantzen hasten gane momentua izaten da. Nire ere eta gainera lagunekin egon da hotza ere ez da ia nabaritzen. Ba, orduan entzule guztiok, goazen etxarriko inauteriak batera ospatzera, barra egitera eta elkarrekin ondo pasatzera. Eta gogoratu beti inauteriak bezala egunerokoan ere elkar zaintzea eta laitasunez partekatzea dela garrantzitsuena. Gora etxarriko inauteriak! Gora etxarriaranaz eta gora zuek! Ondo pasa
Eta orain bai entzule maiteok, bigarren mailako ikasle kontatutako historia politonekin agurtzen gara gaurkoz. Plazerra izan da ikasturteko 4 haizetara inauterien inguruko bigarren irratsaio hau zuekin partekatzea. Eta denok beste urtebetez berriz elkarrekin tartetxo hau partekatzea. Maila guztietako ikasleak eta euren lanak entzuteko eta hauetaz gozatzeko aukera izan duzue. Eskerrik asko irratsaioa entzun duzuen guztioi, eta bertan modu batera edo bestera parte hartu duzuenoi ere. Espero dugu gaurko irratsaioa gustatu eta gu bezain beste gozatu izana. Besterik gabe, ondo segi entzule maiteok eta datorren irratsaio arte. Bitartean, zaindu. Aio! Kontrapasa Tagielka. Kontrapasa Tagielka. Kontrapasa Tagielka.